Baru-baruko sentimendu izkutuak Azaleratzeko orduan gorputzean zehar Bidaiatzen duten Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Zure azal zetazkoaz Gozatu nahiko nuke gau bakar batez Ilargiaren gerizpeak Gure xirriak izkutatzen ditun bitartian Dituen bitartian Dituen bitartian Dituen bitartian Ezaztu barkatu nauzula Aspaldian pasazan Ezaztu maiten nauzula Aleizarrak agortu dira Ezaztu barkatu nauzula Aspaldian pasazan Ezaztu maiten nauzula Aleizarrak agortu dira Baru-baruko sentimendu izkutuak Azaleratzeko orduan gorputzean zehar Bidaiatzen duten Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Zure azal zetazkoaz Gozatu nahiko nuke gau bakar batez Ilargiaren gerizpeak Gure xirriak izkutatzen ditun bitartian Dituen bitartian Dituen bitartian Dituen bitartian Dituen bitartian Ezaztu barkatu nauzula Aspaldian pasazan Ezaztu maiten nauzula Aleizarrak agortu dira Ezaztu barkatu nauzula Aspaldian pasazan Ezaztu maiten nauzula Aleizarrak agortu dira Lai, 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 Baru-baruko sentimendu izkutuak Azaleratzeko orduan gorputzean zehar Bidaiatzen duten Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Otzikarek beldurtuta Zure azal zetazkoaz Gozatu nahiko nuke gau bakar batez Ilargiaren gerizpeak Gure xirriak izkutatzen ditun bitartian Dituen bitartian
bitartian, dituen bitartian, dituen bitartian, dituen bitartian, ezazu barkatu nauzula, aspaldian pasazan, ezazu maiten nauzula, ala izarrak agortu dira. Ezazu barkatu nauzula, aspaldian pasazan, ezazu maite nauzula, ala izarrak agortu dira. Lai, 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 lai. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez, ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, Lacturale laktosa gabe ere. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larun batetan ematen ditugu. San Ferminetan bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.